Gaitza Leon Kristi. Non gaude? Bizkaiko zubia gaude. Munduan egindako lehenengo transportore zubi mekanikoa da. Noiz eraiki izan zen? 1893an eraiki izan zen. Zein izan zen eraiki honen helburua? Komunikazioa errazteko egin zen. Zertarako eraiki zuten igogailua? Pertsonantza igo ahal dete kelako. Zein dira eraiki honen dimentsioa? Bi ertzen artean 100 eta 90 metroko luzera dauka eta 90 metroko alturea dauka. Non gaude? Sandra. Kaixo, Non gaude? Santa Maria Basilika gaude. Noiz eratu zen? 1322 eraiki izan zen. Ze estilo dauka? Portugaleteko Andrea Mari Elisa guztikokoa da. Zergatik erabaki zuten gaur egun daukagun basilika eraikitzea? Templu gotiko berehala txiki geratu zen. 16. mendeko melkartari aldapena izan zela eta gero eta gehiago hasten ari zen populazioarentzat. Horregatik erabaki zuten berria eraikitzea. Chaque émotion ressentie me donne envie d'exprimer les non-dits et que justice soit faite.